Epa lagunok ongo etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri World of Warships honetara. Eta ongi etorri degun kanpaina honetara, azken kanpaina honetara. Lau astetan zehar izan ditugu bi kanpaina ezberdin, bat aliatuekin, besteak Alemaniarrekin, eta azken hau aliatuekin, eta jongo gara ea zer moduz moldatzen garen gauza honetan. A ber. Vale, Omaha hondartzako erasoa gertatu den bitartean, aliantzaren indarrek oztopo garrantzitsuak topatu dituzte. Resistentzia gogorra eta beste zailtasun batzuk arriskoan jartzen dute operazioaren lorpena sektore honetan. Kriegsmarine komandoak eta errefortzuak ekarri ditu Norvegiatik gure erasoa gelditu ahal izateko. Beraz, eratu beharko zara urperatzen dauden itxasontzetatik tripulazioa berreskuratzea, eta horretaz aparte etxaien itxasontziak suntsitzea. Eta hemen gauzatzoak. Artxibo sekretuak, vale. Orduan hemen, hasi gaitezke Virginiarekin. Ea zer moduz moldatzen garen. Virginia, Agincourt, Atlanta, Flint, Fiji eta Huron. Bueno, lehendabiziko operazioan Zeneuskan jogatzeko bai Herbereak, Frantzia eta hemen soilik Estatu Batuak, eta Inglaterragian Shore Irlako operazioa. Zuek bateria sekundarioekin hasi beharko zinateke tirak botatzen. Hori da. Vale. Orduan babestu behar ditugu lau tripulazio oraingoz, hasi ahal izateko.
Saiestol baditu mina zelaiak asko ere hobeto. Horretaz aparte zaki zer gehiago egin behar den. Laugarrena falta zaigu. Lehen da biziko helburu horiek bete ahal izateko. Egia da operazio normaletan, baina esperientzia gutxago irabazten dela, bueno, ezer baino hobeto behintzat bada. Vale. Eta horren zire egin behar da. Aha, bueno. Jo, libratu gara oso gutxigatik. Eta korazatu bat garelako. Urronagian pikuta doa.
Bueno, este badugu ere guretzat txartu ez da izango. 対空砲員通常態勢に移行。前方に魚雷確認。前方から魚雷接近。Bat pikutara. 敵駆逐艦の撃沈を確認。前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。Bueno. A ver. A ver esta burba bizirik iraunak dugun. Bueno, nireak egin du. Bueno, apur bat gehiago borrokatu dezakegu. Beraz, horiona da. Vale. Gian helburu guztiak ez ditugu beteko. Oso gutxigatik libratu gara. Gian helburu guztiak ez ditugu beteko.
Izar guztiak agian ez ditugu lortuko. Hala. Ikusiko du bintzat amaitzen. Lehenengo partida delako. Ikusten duzuen moduan bigarren eskuko bateriak egin duzen da 30 impacto. Hori ez dago batera gaizki. Una cosa izar. Bueno. Renaun frogatu dezakegu. Orain badakigula zer egin behar dugun. Bueno, honekin. What is your wish? Holy moly. Enemies! There! In the distance! Pegasus is soaring! I spy with my little eye. An assassin! Honekin ez dakit nola moldatuko garen. Lantzen kota baina moldatu beharko garen. Lantz horiek daukaten gauza txarra da. Oso askarrak direla. Eta itxason txau ez dela bigarren
mailako bat dira dituzten horietakoa. Edo baldin badute oso gertutik izan behar da. Vale. Set studding sails for more speed. Apur bat azkarra joan gaitezkegu. Danger to port. Oh, hala. One nest of sea serpents less. Our hull is holed. Mend the breach. Our sails are torn. We're right as rain. Sea serpents behind! They almost have us! Our hull is holed! Mend the breach! Ai, vale. Hemen akorazetekin joateko osongi ez gaude. Bring the sheets in! Gutxigatik libratuko ga... Oso gutxigatik. Zen behar dugu. Hogeita mar segundu bizirik jarraitu gutxienez. Enemy harpies! Knock! Draw! Loose! Vale. Ba hori Stand hemen down, but keep your bows ready. What is your wish? bateria sekundarioak dituen itsasontzeekin askoz ere hobeto moldatzen da bat. Shoot down the Thunderbirds!
Ba ez gaitezen gehiago. Pegasus is soaring. What is your wish? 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 Pegasus is soaring. Hala, joan gaitezen hemendik. Vale. Pasen portura. Japonia. Hasiko gara hasiera jutsurekin. Igo behar dugun itsasontzia delako. Ai. Ongi hasteko. Ai. Gauza da, gerturatu beharko garela. Eta erazten ez badu joateko du kooperatiboan. Eta listo. Bueno. Baikorrak esan gaitez. Gerturatu behar gara bestela ezin dugulako minik egin.
Bat eman eta minik ez. Azkene Zertzole ez egin Kontuz joan gaitezen. こちら基地司令部支援船が第一砲台に到着した砲台の修理中だ Torpedoa guetatzeko ere gertatu barko gara. Eta hori itxasontzi hau ez dela esaten den moduan torpedoa jaurti beharko dituzken horietakoak, baina zazpigarren tierra bapur bat denez ez ona etxarra, zeia ona da, zazpia nahiko nekeza da zazpigarren nivel hau. Beste era batera esateko ez da asko disfrutatzen, eta sortzitik aurraia disfrutatzen da gehiago. Principios. Gara sendatzera. Usten baldin badigute, joango gara sendatzera. Liberty. Sendatu pinpan eta herri borrokara. Engine boost 解除
Eso gara sendatzen txarto. Musashi etorrela ez berdin zaigu. Osea, Yamato, Musashi... Berdin sufritzen dugu. Beti agertzen da Ginesok zonalde horretatik etortzen dena. Efecto griteiro alemaniarra. Bigarren taldea suntsitua. Ah, vale. Romeo estu behar dugu, eta 12 segundo. Vale. Edaki zergatik azken erasori usten nuela zela bigarrena. Baina, mesedez ez hortik zure bizitza alperri galdu. Des Moines. Gure helburuetariko bat. Bongo izan daiteke, baina, bueno. Des Moines era heltzeko lehendabizi lortu behar dugu bere aurrekoa dena. Baina orengo zerez ere gure egitekoa dirua bilatzea beste itxasontzi batzuk erosial izateko. Eta baregia da tier bederatziko bueno, hor daudela, osea, esperientzia bila falta zego orengoz, baina hor daude.
Baina, bueno. Erosi alizateko diru nahikotxe beharko du. Musesi gerturatzen dago, baina hori utzi dezakegu azkenengo itxasontziraino. Akatu ditzago lehendabizi beste itxasontzi batzuk. Eta bez, bada. Bueno, torpedoak alper galdu ditugu. A ver, posteko adela itxasontzia sontzitu dugula. Bueno. Hormi nahikotxo ganeukan egiteko. Bueno, garrantzitsua da ere helburuak betetzea, eta helburu guztiak betetzen ditugu asko ere hobeto. Ni araño nahi zeltzen. Bueno, helburua bete dugu. Bueno, ez dago txarto, Kanadaren eguna. A ver. Bayern.
Izatez, bai jarren urrengo dagin eso. A ver. Este mapa bat mesedez. Hermes. Bueno, espaldas genuela mapa jogatzen. 待機中です。 Vale. Akorasatuak ez dira munduko itxasontzirik azkarrena. Benetan ez du bat ere esmatu.
Bueno. El pit. Ea baten bat. Ah, ba ez. Azkenean. Mapak eta mapak daude itsasontzi mota ezberdinetarako. Newportekoa joazteko hegazkin itsasontzianekin ba oso ondo dago. Vale. Orain hasiko gara sendatzen. Ruan bizitzezoa dauka, baina hendi zaterik zailena falta zaigu. Bukaeren etorri den torpedo festa. Hegazkin itsasontziarena ere oso gogorra da misio hori. Eta ez dago torpedo festarik, hori bai, asko sufritzen du itsasontzi guztiak agatzen ez baldin badituzu. Osea, heltzen da momentu bat badakizula, ja ez daudela itsasontzi etzaik eta heltzen dela patxada osoarekin. Gara mugitzen.
Lasai, lasai. Hor dago. Gutxi gora bera kalkuloak egiteko, baina nahiko ilun dago misioa bere osotasunean. Noski, eta suntsitzea destruktoreak oso garrantzitsua da. Torpedo festengatik. Ruan hasi da mina jasotzen. Hori ez da bat ere ona. Gainera, hemen galdu dezakezu justo azkenengo momentuan. Duzu, ba, eginda dago, ez dago etxairik, eta batean ala tira, torpedo festa. Bueno, kea jartzea ere oso garrantzitsua da. 後方から魚雷接近。 Guzeatu behar gara, itxasontzi horren eskutuak izaten. Parseval. Gutxi falta da eta aldi berean asko falta da, hor daudelako torpedo festa. Alzado uste dugu baina eskarragoa dela. Aski saiatu behar gara
bere izkutua izaten. 前方から魚雷接近敵駆逐艦の撃沈を確認 Claro, hemen torpedo festa. Eta gu ez garen zuzu askarrak. Asko sufritzen dugu. Hori, sentatu gugan. Hori, azkenengo momentuan gertu zaudenean pikuta joaten da dena. Tier Bost. Königsberg. Hemen bai sufrituko dugula. Jendeari zoratzen zaio.
Ea, Shuri sortu aldiogun.前方から魚雷接近。左舷から魚雷接近。前方から魚雷接近。Vale. Jarraitu dezagun hemen pazientziarekin.
Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustatuko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago. Agur.